Aurreratu mesedez Andoni Mujika eta Jokin Uranga. Hau duzu eraia. Zu, Andoni, herri lanetan aritzen zaren langilea zara. Gaur, eskultura bat jarri duzu herriko plazan. Lanak bukatu dituzunean, Jokin eskultorea izan dizu, alderantziz jarri duzuna bera zara. Honek ematen zidan, nahiko errespeto, ustez landenak nitun, harturik menpeko, hau jarri litekeela, asko zazobeto, erreza etzegoen tankera hartzeko, erreza etzegoen tankera Ni zure zain nengoen bederatzitatik ta 12 tartzatoz lasai tabernatik hau zergatik gertatu zaigun bai badakit urrena jarri zazu gozaldua aurretik urrena jarri zazu gozaldua aurretik. Ez da erreza lana, noizein jakitea, baina ezazu hartu alako pikea, alperrik baita, Jokin maitea, ura pasata gero presa egitea, ura pasata gero presa egitea. Naizta nik galdu dudan, aseran kontrola, fijatzen hasia naiz, aldrebes dagola, etzazu ezer egin, ez dioa jola, neuri ere gehiago gustatzen zaitola, neuri ere gehiago gustatzen zaitola. Hasieran bazenun hainbeste problema, baino soluzioa nabarmenak dena, nik aukeratu deta aukeraik onena, azpian jarriko da neronen izena, azpian jarriko da neronen izena. Zerbait egingo dugu, bizen elkartzean, firma jarri dezagun, aukera hartzean, nirea aurrean ta zurea atzean, baina aurrea zein da aldrebes jartzean, baina aurrea zein